Etxe bat Iruñean ja espaldi nahi genula, Euskal Jaidez alojatu zutenetik hainbat ekimen egin izan ditugu okupazioaren inguruan, eta beti ba, UPN gobernuan zegoenez, ba, bota izan gaituzte beti okupatu izan ditugun gaztetxeetatik, eta orain kobertura politiko berria aprobetxatu nahian, batu ginen hainbat eragile sozial eta politiko, eta bueno, norbanako ere bai, gaztetxe bat bilatzeko nahian. Amabitan kale jira baten atera gara, jende dezente ginen, eta buelta xika bat eman eta gero, gaztetxe hurbildu gara, eta barruan zeuden kide katea ireki digute, eta pues, dena barrura sartu gara pozpozik, oiu arten. Espazio moduan garrantzitsua iruditzen zaigu, ze hori talde bakoitzak bere tokia zeukalako eta gutxi gora bera gure borrokak iaia ez ziralako ukitzen. Orduan garrantzitsua iruditzen zitzaigun denak elkartzea toki batean, oza, fisikoki toki batean, eta hortik pues, gure borrokak aurrera eramateko, eta bueno, aparte toki kultural bat izateko, eta pues, beharrezkoa jende guztia behar duen tokia. Aste honetarako egitarau pues, potente bat atera dugu, hainbat ekimenekin, adibidez zinema egingo da ere bai, asamblea irekiak izanen dira egunero, eta gero prekarietateari buruzko hitzaldi bat ere dau, feminismoari buruzko eta generoari buruzko beste hitzaldi bat, eta bueno, hainbat ekimen daude, orduan animatu jende guztia parte hartzera, gaztetxea ezagutzera, eta gaztetxe orain jendez bete behar dugu eta ilusioz bete behar dugu, aurrera segitzeko.